Esatea, bueno, ba, kriston goza dela gaur plaza hau zuekin konpartitzea, bueno, pixkat ere urdiritasuna ematen du, baina bueno, ba, urte betetzea hau ospatzea, konspiratzea, eta bueno, plazerra dela. Bost minutu labur ditut eta gauza asko kontatu nahi izkizuet, eta Miren dagor latigoarekin, así que... Bai, baina, ezagutzen gara. Bueno, orduan, nola ikusten duan mugimendu feminista. Eta pixkat, Martak komentatzen zuenaren arira, nik uste dut mugimendu feministan altxor bat daukagula, eta da, ba, aspaldian ulertu genuela bakarrik oso zaila dela edo ezinezkoa dela eta lagunekin ba, posiblea dela edo aukera gehiago badaudela, ez? Hau da, ba, mugimenduok pertsonak bezala garela prekarioak, amaitu gabeak, ez? Bueno, ahulak, aldakorrak, eta subjektu eraldatzaileok elkarren arteko beharra daukagula, ez inbestean. Eta ulertzeak, feministoi, eraman gaitu gure identitate politikoa eta arrazoia neurri bakarra ez izatera, gure egitasmo edo nortasunetik soilik ez abiatzera, egia absolutuak ez lurperatzera, galdera berrietan ba, sakontzera, eta horrela lortu dugu ba, konplizitate, konfiantza politikoak ereitea. Uste dut, hau, zoriontzeko afera badela eta aurrera begira oso ongi zaintzeko arribitxia dela eta izango dela berme nagusia, ez? Aliantza feminista hauek, epe luzerako konpromisoak, proiektuak, izango direla burujabetza feminista horren berme nagusia. Halere, eta bueno, hau ere pixkata aipatu da, ez nuke bide idiliko bat bezala irudikatu nahi, ba Martak esan du ere, ez? Feministon artean egon badaudelako eta egongo direlako gatazkak, botere harremanak, privilegioak, ez? Askotan pues kontzentratzen dugun kontrol horri eusteko nahi hori kostala kosta. Orduan, bueno, ba hori desataskatzeko edo kudeatzeko lanabesak ere beharko ditugula. Eta mugimendu feministari dagokionez, nola ikusten dudan, uste dut garai interesgarriak bizi ditugula, oso indarzar berriak, aldaketa prozesuak, ez, eta nik pixkat borborka dagoen lapiko bat bezala ikusten dut. Eta hortan sakontzeko hartuko dut martxoaren 8ko argazkia, ez, aurtengo martxoaren 8ko testu ingurua. Orduan hor, inoiz, nik esango nuke inoiz baino jende gehiago, zegoela ba, mobilizazioetan. Neska gazteak adiez mobilizazioetan, lehen lerroetan, kriston jarrerarekin, askotariko aldarrikapenak, ez? Iruñan esaterako ba, bi bloke ez misto, kolektibo pia batek bere aldarrikapen propioa eraman zuten. Esan beharra dago ere, beste batzuk animatu zirela aurten festara, ez? Esaterako, bueno, ba, Inditexeko arropa kate batek, todas tenemos que ser feministas, zera hori, ez? Kamiseta hori atera zuen, baina, bueno, Osasunak ere, ikur feminista batekin atera zuen kamiseta, errealak egin zitun deskontuak emakumentzat, bueno, erakundeek ere, oi ama, erakundeek bere betiko, bueno, leloarekin, orduan, bueno, ja, estigmatizatzea, ez? Ezinezkoa izan denean feminismoa, bueno, ba pasa dira pixkat zurgatzera. Eta gero, bestalde, tokatu zaigu askori espazio ez mistoak zalantzan jarri dituzten ahotsak, feminismoaren izaera erradikala zalantzan jarri duten ahotsak, bueno, ba oso gertu, nahi baino gertuago entzutea, ez? Orduan, bueno, ba gure lapikoan badaude indarrak, tentsioak, erresistentziak eta bar. Orduan, argi dago, Euskal Herrian feminismoak ikusgarritasuna, atxikimendua, aktibazioa lortzeko kriston gaitasuna duela, iruditzen zait feministok presteko mobilizazioa izan zela horren adierazlea, ez? Ba, egiteko, bueno, antolatzeko modu dinamiko bat, parte hartzailea, irrika, bueno, ekintza berritzaileak. Ados, baino gero, adibidez, martxoaren 8 hontan, antolatzen, ez, sukaldean, ez egon inondik inora kalean ikusten zen indarra. Ez? Ta egia da, harrapatu gintuela askori, koordinatzeko modua bera birpentsatzen, ez? Eta, bueno, galdera sakonetan, zer da mugimendu feminista gaur egun, nork osatzen dugu, ze tresna behar ditugu artikulatzeko, eta harrapatuko gintuen, ba, errezeta argiri gabe, ze nahikoa izerdi bota genun lelo bat adosteko eta kartel bat ateratzeko. Hau da, bai indarra bai, baino gero
gihar gutxi ikusten dut nik mugimendu feministan, azken aldian behintzat. Orduan hor, elementu ezberdinak daude, bakit, berandu nola, baina bi minutu gehiago, bi. Bat, vale. Hor, elementu ezberdinak daude, belaunaldien arteko dialogoak adibidez. Neska gazte, bagazte pila batez, sartu gara mugimendu feministan, koordinatzeko, egoteko, egiteko estilo ezberdinekin, eta, bueno, eta askotan, adibidez, koordinazio espaziotan oso presentzia gutxi daukate belaunaldi berriek. Eta horrek esan nahi du, bueno, belaunaldi eta kultura politikon arteko elkarrizketak ez direla bat ere erresak, gazteak askotan, bueno, distantzia igual markatu nahi dutelako helduekiko, bere problematika lantzeko espazio propioak sortu, helduagoak ordea, ez? Gazte hauek ematen du, que se han inventado la pólvora, eta deserosotasunak, eta resistentziak, eta bueno, eta ikusten duzuen nik ez naizela bat eta ez bestean kokatu, bazpa ere, baina bueno, honek bereziki kezkatzen nau, alde batetik mugimendu feministako urtetako memoria galdu daitekelako, ez? Eta bestetik gazten freskotasuna, erradikaltasuna eta bar. Eta bueno, nik uste hor erronka potentea dagoela. Beste erronka bat badela militantzia eredua feminismoan, aktivismo feministan. Eta hor, bueno, egia da feminismoak plazerrerako, plazerra uztartzeko eta pertsonala tinditzeko klabeak eman dizkigula. Baino, uste dut, sakrifizioaren paradigmatik pasagarela hedonismoaren paradigmara, edo, bueno, pixkat norbera bere markatik, bere desiretatik, bere nahietik, eta horrek epeluzerako konpromisoak edo metodoak asko zailtzen ditu. Orduan, erronka zein da, bueno, gure bizi prozesu, gure nahi, gure beharretara egokituko den militantzia eta artikulatzeko formulak asmatzea. Bukatze bidean. Bai. Bidean ez, bukatzen. Bukatzen. Bueno, bi kontu, bi elementu, autoritatea lortu dugu, nik uste hori ezin dela ukatu, feministok, baino askotan adituaren figura hor, ez, oso klabea da proposamen feministak validatzeko, orduan guazen ikustera horrek ze puntutaraino indartzen duen kolektiboa, besterik gabe. Eta gero guazen ikustera ere autoritate orokor hori ze puntutaraino dagoen sustraituta maila lokalean. Ze, bueno, ni, ez, igual herrietan nagonean eta, bueno, ez da gorren besteko autoritaterik edo eraldaketak eragiteko gaitasunik. Eta jazta, bukatzeko, ja bukatzen, benetan, aliantza esparru ez galdetzen zenean, eta hor beste altxor pila bat baditugu, Emakume Mundu Martxa, Eragingune Feminista, Euskal Herriko Jardunaldi Feministak antolatzeko, bueno, martxan jarriko dugun koordinadora, hiriburuetako plataformak, gai zehatzen inguruko unean uneko artikulazioak, ez, adibidez Feministok Prest, abortoarena, jaietako erasoi erantzuteko ekintza sareak. Orduan, bueno, nik uste hauek direla kriston altxorrak, ureztatzen eta elikatzen jarraitu behar dugunak, eta bueno, helburua azkenean berdina da, garen indar guzti hori imetatzea, feministok ez garelako hartzaile hutsa, protagonista izan nahi dugulako, gure herriaren buru jabetza feministaren arkitektak, eta bueno, misio historiko hori dugu, eta hoxe. Zerrik asko.